Haupa, animatu, gure neskamulia. Goizeko gozari horrekin lehen akarik izaten dira. Hauxe infantilen kategoriako irabazlea. Eta gorrontxu hasi dira hauek. Ondo gozatu eta etorri dira, eta hortxe, hartupean sartuta. Eta hirugarrena ere bai, lehendabiziko hirugaratu da, eta baratoz. Hartu. Ederrik osatu dute. Paco, nebazu Palmera. Venga, hori. Ya gero maguzu, horrek orbaiztuko zea eta mutiletan. Ah! Vale? Zukira zarazu? Lehenengo irutan gatu zara? Korrika bizia hauek ere, korrika baino espritian esango nuke, kanpoan esango dira. Hori da martxa hori. Presarik ez dago. Tengo ya, vale? Una torre. Zelako abiadura kasu honetan ere, korrika egiteko gogoz etorri da gaur jendea ormaiztegira. Eta helmugaratu dira azkarrenak kasu honetan ere, eta badatoz gainontzekoak ere, gero eta gertuago helmuga puntu honetatik. Guztien arteki bazkarena, mutia izan da, borrosako horretako, Agir Andraki dago dagoz. Egitako, kalduak guztienetako, egitze, infantileko, edukazioa Nesken hori mozan da, edikusten duzue, antoan, jazan, eta horrekizten doi bezkatzoi emaitura. Mutilik azkarena, bai ormaizia. Eta duzua kandezen da. Hortze, hiru azkarena, eta ormaizteriazen artetik egazkoeteka, azkarren ibilidena, Ayun komerzi datorela, horrege.
egoki harina, beste batzuk morean hartzeko zai, eta bezabinetan neskera nazkarena, iraz, aiotza, jatzen da. Zorrio handiru bai, Arroio Oficial. Zorrio handiru bai, Bezabinetan neskera artetik nazkarena, iotza bat dara, jare imaz. Txalo